Arratsaldeon eta ongi etorri abenduko ohiko pleno honetara. Ikusi inkorporatzen den edo falta dira, baina ez da hasingoa. Aurrea kontxi. Vale. Gai zerrendako lehenengo puntua da azaroaren 25ko aktaren onarpena. Konforme zaete? Aho batez onartuta geratzen da. Bigarrena alkatearen jakinarazpenak. Hirugarrena, udaleko aurrekontuaren 13. kreditu aldaketa onartuz emandako dekretuaren berri ematea. Kreditua gaitu zein da, kreditu aldaketa hori, eta kopurua da 355.099,60 eurokoa. Da besterik gabe zuek jakitun izateko. Eta laugarrena, energia transiziorako eta klima aldaketari aurre egiteko Berenerrekin lankidetza hitzarmen bat sinatzeren inguruko adierazpena. Irakurri egingo dut. Bergarako udala eta Berener kooperatibaren arteko lanmarkoa garatzea eta herri kooperatiba izaeraren aitortza egitearen inguruko udala adierazpena. Energiaren gaiak erdigune hartu du azken urteetan, egin batean nazioarteko egoerak bultzatuta. Energia garestitzeak argi utzi du herritarren eskura tresna gutxi daudela gaur egun arazo horri aurre egiteko. Horretaz gain, larrialdi klimatiko egoeran gaude eta Bergaratik hasita ere horri aurre egiteko gure alea jarri beharrean gaude. Urratsak ematen hasi gara. Besteak beste, 2024ko apirilean Bergarako klima eta energiari buruzko tokiko plana onartu zen hau batez Bergarako udalbatzarrean. Plan horretan, energia berriztagarrien aldeko erabateko apustua egiten da eta aldi berean herritarrak ahalduntzeko eta parte aktibo egitekoa ere bai. Bergarako herria eta bergararrak jakitun dira energia berriztagarrien bidea jorratu beharra dagoela, eta horregatik eta tokiko klima eta energia plana onartu horretik Bergarako udalak bideratutako prozesu baten ondoren 2023ko martxoan Berener irabazi asmorik gabeko kooperatiba eratu zen gure herrian. 2023ko maiatzaren 22an egindako ohiko bilkuran Bergarako udalak Berener kooperatibako estatutuak onartu zituen eta bazkide laguntzaile izateko erabaki hartu. Izan ere, badatoz kooperatibaren helburuak eta udalarenak. Hau da, transizio energetikoa bultzatzea, herritarrak ahalduntzea, burujabetza energetikoaren bidean urratsak ematea, pobrezia energetikoari aurre egitea. Euskadiko azken transizio energiaren eta klima aldaketaren bat 2024 legeak eta Europak berak diosku udalek horrelako energia komunitateak bultzatu, sustatu eta bidelagundu behar dituztela. Lankidetza publiko komunitarioa eta elkarlana beraz ezinbestekoak izango dira klima larrialdi egoerari aurre egin eta transizio energetikoa gauzatu ahal izateko. Gaur egun inguruko beste herri batzuetan lankidetza markoak irekitzen ari dira erronka hauei aurre egiteko, eta gure herrian behar hori ere nabarmena da. Horrelako lankidetza batek lamarko iraunkor baten beharra dauka, eta hori garatzeko daukagu oraindik. Berener, herri kooperatibaren garapenean beraz eta energia transizioari begira, udalari lankidetza estua izatea egokitzen zaigu. Norabide horretan, Berenerrek ehun komunitarioa eta herritarra artikulatuko luke eta Bergarako udalak baliabideak jarri garapen horretarako. Berener irabazi asmorik gabeko kooperatiba integrala da eta kooperatiba horretako bazkide izateko aukera herritar guztiei irekia dago. Bai eta enpresa txiki eta ertainei ere, zein elkarte eta komertzioi ere. Bazkide izaerak erabakitzeko ahalmena eta proiektuaren parte izateko aukera eta konpromisoa artikulatzen ditu. Beraz, honako onartza proposatzen diogu udalbatza honi. Bat, Berener herri kooperatiba dela aitortzea eta zentzu horretan tresna, interesgarri eta baliagarria transizio ekosozialerako bidean. Aitortza hori oinarri hartuta 2023ko maiatzaren 22an
udalbatzan onartutako erabakeri jarraiki, bazkide laguntzaile kontratua sinatuko da udalbatzaren onarpena eta gero eta ondorioz Bergarako udala berenerren bazkide laguntzaile gisa Kontseilu Errektorean parte hartzea ofizializatzea eta eginkizun horretarako Bergarako udal ordezkaritza izendatzea. 2. Bergarako udala eta Berener herri kooperatibaren artean lanmarko iraunkor bat irekitzea berau elikatuz eta garatuz. Baliabide politiko, tekniko zein ekonomikoekin ekarpen aktiboa eginez, landuko den epe luzeko hitzarmenean zehaztuko diren terminoetan. A. Lanmarkoari dagokionez, lanmarkoaren helburua izango da elkarlan hitzarmen bat sinatzea 2025ko urtarrilaren 30erako. Udalaren aldetik parte hartuko dute ingurumen edo eta energia teknikariek, kontratazio teknikaria eta udalbatza osatzen duten alderdi politikoen ordezkari bana. Lanmarkoaren maiztasuna izango da hitzarmena lortu artean astero eta ondoren elkarlan hitzarmenean zehaztuko da. B. Baliabide ekonomikoi dagokionean 2025ko aurrekontuetan 30.000 euroko partida bat jasoko da elkarlan hitzarmen horretan jasotakoak bideratzen hasteko. Adierazpena onartzaren aldeko botoak? Baho batez, onartuta gehatzen da. Adierazpena ez zer edo? Bai. Pare bat aipamen itxia nahiko nuke. Hasteko, ziurrena ez garela nahiko ginukien lekuan, baina helburutik geroz da gertu hau garela. Bestalde batetik, balorian jarri nahi dut, herrixean komunitate energetiko bat eukitziak, energia transiziorako eta energia transiziori aurrera eramateko beren ermoduko eragile bat funtsezkoa dalako, eta beraiekin elkarlanian jardutia ezinbestekoa. Bestalde batetik, pentsatzen dut, herrixean eredu publiko komunitarioan proiektuak gauzatzeko beste aukera bat ireki jakula, orduan eutzi beharko dotzagu aukera horri eta aprobetxau deigula. Eta bukatzeko azpimarratzea nahi dut, Bergarandako, herrixandako, hain estrategikoa dan gai baten, udalak osatzen dugun alderdi danok gure artean elkarru lertzeko, egin dugun alegina eta eduki dugun eskuzabaltasuna. Beste barik, eskerrak emotia horregatik. Bai, guk ere balorean jarri nahi ginuen, lortutako akordioa adierazpen honen inguruan, bai gure artean eta baita Berener, komunitate energetikoan artean. Eta, bai, esan da bezala, gaude egoera, larrialdi klimatiko egoera baten gaude, eta orduan, bai administrazioetatik, kasu honetan udaletik, eta baita ere, herritarren aldetik, bai norbanakoaren aldetik, edo, kasu honetan bezala, komunitate energetiko baten bidetik, apostua egin beharra dagoela, eta, udalak horren aldeko autua egin behar dela, gaur adierazpen honekin egiten dan bezala, ez da. Gaina, indarrean ditugun legeak, bai gureak, ditugun legeak Euskadi mailan edo baita Europakoan ere, halako komunitate energetikoak, Berenerren kasuan, kooperatiba herritarra izanik ere, sustatu eta bultzatu beharra daukagula. Orduan, behin oin adierazpena onartu eta gero, gelditzen jakuna da, lan markoa definitzea, aurre ikusitza daun bezala adierazpenean, prest lan marko hori elkarlanean definitzeko eta aurrera eramateko. Momentu bat, Kontxin, ados egon da, bai batu hori, esan du moduan, gaur konpromiso batzuk hartzen txugula, urrengo astetan lantzen joan behakoa, eta Mikelek aitzatzen joan moduan, legiak aldaketa batzuk emon ditu alako gauzak baliotzeko, baina gixara segura asko bidean beste oztopo batzukin be, ez egokitzapen edo lege zaharkituak baldintzatuta topako ditugula. Seguro alako prozeso
berritzaileak dienetan, ez? Eta zentzu horretan, bueno, Mikel Markelek esan den moduan be, nola baitxe adostasun politikoz aurrera itxeko autu hori balorian jartze duzte dolakotan, badala, ez? Bateratasun horrek emoten dituela, zabaltzen dituela aukera batzuk beste modu baten posible izango ez liakena, eta hori postekoa dela. Azkena eskara eta galderak. Besterik badarik orduan, bukatuta emango dugu abenduko plenua. Mila esker.